Ez, presidente anderea, eta egunon guztioi. Tapia anderea, egunon. Ez dugu orain arte gai honetaz hitz egiteko aukerarik izan, baina arazo bat daukagu pinuekin. Zuk eta biok dakigu. Eta esan dut arazo bat dela, baina nik esango nuke bi arazo direla. Bata da behinbeinekoa, eta larria da, zingola gorria edo zingola marroiarena, eta bestea epe luzekoa da, eta behin betikoa da egurgintzaren gaurko egoera. Bi arazo horiek, bueno, kaltegarriak dira, oso kaltegarriak, eta kezkatuta gaude gure taldean bi arazo horiengatik. Gaixotasunak pinudiak kaltetzen ditu, noski. Gaixotasunak nekazal munduaren aberastasuna arriskoan jartzen du, eta noski enplegua ere bai. Tolosaldean, Urolan, Deban, Bidasoaldean, Durangaldean, hainbat Euskadiko hainbat lekutan. Baina orain arte, gaur arte martxan jarri diren egur politikak nahiko kaltegarriak izan dira baita ere sektorearentzat. Azter dezagun nola dagoen egurgintzaren egoera. Egurraren prezioa eskasa. Nekazal errentaren aberastasuna, egurrak ekartzen duen aberastasuna, 8% besterik ez. Eta egur industriaren balio erantzia, basua. Altzatu behar dugu, baina orain arte basua izan da. Horrezagatik dinot, arazo bat bakarrik ez, bi arazo ditugula. Eta arazo hauen aurrean, arazo horiei aurre egiteko, lehendabizi erantzunak aztertu behar dira, gero planifikatu, gero martxan jarri eta gero ebaluatu. Eta lau pausu horien artean garrantzitsuena da ondo aztertzea, zein den arazoa. Eta gure ustez, Jaularitzak orain arte, ez Jaularitzak ez Aldundiek, ez dute ondo aztertu zeintzuk diren arazoak, eta horrezegatik ez dute asmatu erantzunekin. Ez dute asmatu, ez dute ondo aztertu eta ez dute ondo planifikatu. Ez duzue ondo neurtu zeintzuk izango diran fumigazioen ondorioak. Batzuk ez dakizue zeintzuk diren. Eta presaka ibili zarete eta behinbeineko erantzunak asmatu dituzue jabeak lasaitzeko, baina nere ustez arazoa baino larriagoak izan daitezke ondorioak. Fumigazioak kaltegarriak dira ingurumenarentzat eta jendearen osasunarentzat ia seguru. Produktua, erabiliko den produktua kaltegarria da oso. Europako Elikagai Segurtasun Agentziak, eta hau da informazio ofiziala zuek bidalitakoa, dio izaki bizidun guztientzat kaltegarria dela. A high risk to birds and mammals, to aquatic organism, to soil macroorganism, oso kaltegarria hegaztientzat, mamiferoentzat, ur organismoentzat eta lurzoruan bizi diren organismoentzat. Hau da informazio ofiziala zuek bidalitakoa. Eta gure mendiak txarto daude. Gure mendiak txarto daude. Pinuak gaixorik daude, baina egurraren balioa eskasa ere bada. Orduan, ez dago bakarrik gaixorik pinua, baizik mendi osoa. Baina mendietan balioa duten hainbat gauza ere badaude. Errekak, uriturriak, ondoak, landareak, landarea jaten dituzten abereek, baserriak, auzoak, animaliak, hegaztiak, hori ere arriskuan egon daiteke eta ez bakarrik pinuak. Eta arriskuan jarriko dugu hori dena fumigazioen eraginkortasuna jakin gabe. Eta hori da nire hurrengo galdera. Zein da fumigazioen eraginkortasuna? Ministeritzak berak erantzun digu, egin diogun galdera bati, eta horretan jartzen du los tratamientos realizados en Nueva Zelanda únicamente contra la banda roja, no contra la banda marrón,
En ellos se afirma que el tratamiento es razonable, eficaz en las circunstancias ecológicas y climáticas de ese país. Nueva Zelanda. Zelanda Berriarena. Horretan, eta bakarrik singola gorriaren txat, eraginkortasuna iaztatu da. Baina hemen, Euskadin, gure baldintza klimatikoak eta ingurumenekoak horietan ez da frogatu ezer. Eta nik esango nuke bebai, aldetuko nizuke, bueno, fumigazioak ez direla berriak hemen Euskadin. Eta ez dira asmatu singola gorriaren aurka jotzeko. Hemen badaukagu ere pinu beldarra, prozesionaria. Aspaldian egin dira fumigazioak hemen pinu beldarraren aurka. Zein izan da tratamendu horren erantzuna? Zein izan da emaitza? 2013an ministeritzak aireko fumigazioak baimendu zuen 10.000 hektaria pinu tratatzeko. Urrengo urtean 8.000 terdi hektaria tratatzeko. Zein izan da horren eragina? Zein izan da erantzuna? Zer lortu dugu pinu beldarraren aurka? Kendu dugu pinu beldarra? Ez. Zergatik? Kronikoa delako. Singola, gorria, bezala. Horrezegatik, nere eskaera da, nere eskaera eta nere galdera da, ea zergatik ez duzue kentzen fumigazioak egiteko egin duzuen eskaera, eta zergatik ez dituzue alternatibak ikuspegi zabal batekin aztertzen. Bai pinuen gaixotasuna, baina bai mendien egoera eta bain orain arte garatutako politikak eta jarduerak, ze horiek porrot egin dute. Eta beste, igual ikuspegi zabal horrekin, beste alternatiba batzuk aurkituko dituzue, eraginkorragoak eta epe luzekoak. Eta hemen utziko dut nire lehenengo interbentzioa eta bueno, zure erantzunaren zain, mila esker. Eskerrik asko, bezer. Zunean, torkizun hurbilean eta are gehiago urrunean, pues gero eta handiagoak izango dira. Eta naturan egiten dugun guztia, klima aldaketak eragina izango du, eta, bueno, seguruenez landareak ahulduko ditu, eta seguruenez ahultzen ari da. Ja. Orduan, hori kontuan hartu behar dugu. Kontuan hartu behar dugu baita ere, eta, bueno, zuk aipatu duzu neikerrek egiten ari diren ikerketak, eta guztiak dira interesgarriak, guztiak dira beharrezkoak, eta zoriontzen dizuet ba egiteko hainbat gauza, baina, bueno, epertaineko ikerketak dira horiek, gehienak. Eta seguruenez, eraginkorrenak, bebai. Baina, zuek, prentzaurrean proposatu duzuen, ia, neurri bakarra izan da, epe laburreko neurria eta izan dira fumigazioak. Besterik ez duzue proposatu. Eta hori da, niretzat kezkagarriena. Hainbat eta hainbat ikerketa, eta presaka jabeak lasaitzeko, ba, asmatu duzue irtenbide bat, ze igual hori ez da irtenbide, behar dugun irtenbidea. Erabili duzue oksido kuprosoa neurriak, ikerketak egiteko. Baina ez duzue hegazkinez erabili. Claro, es que oso desberdina da. Claro, oxido kuprosoa erabiltzen da nekazaritza ekologikoan bebai, baina ez hegazkinez. Eta hori da desberdintasuna. Ze hegazkinez produktua zabaltzen duzue eta batek daki osasunean edo ingurumenean ze eraginak izango dituen. Eta hau ez da Zelanda Berria, hau ez da Txile. Hemen baserriak, auzoak, uriturriak edonon daude, eta, bueno, kezkagarria da. Eta zuk dinozu, bueno, ikertzen ari da, ondo. Orduan, ikertzen ari bada, zergatik ja aurkeztu duzu eskaera, fumigazioa egiteko. Ikertzen ari badira eraginak, kalteak, impactoak, zergatik ja eskatu duzu ministeritzaren aurrean baimena. Eta ikertzen ari zarete, baina ez duzue aintzat hartu, igual
garrantzitsuena eta da monokultiboaren eragina. Gaixotasuna zabaltzeko eraginen, eta monokultiboa da gure baso politikaren ondorio nagusia. Eta hori ere kontuan hartu behar da. Horrezegatik eskatu dizut ikuspegi zabala. Eta ikuspegi zabala planifikatzeko ere. Ze zuek aurkeztu zenuten plan bat konifera basoak berreskuratzeko euskal estrategia, eta inork ez du ikusi estrategia hori. Agertu zenuten pasaren iazko urrian, eta inork ez daki horretaz ezer. Nola onartu da, non onartu da, ze prozedura erabili diren, ze txostenak egin diren estrategia hori horren oinarri, eta osasun sailak eta ingurumen sailak ere, sail horiek ez zekiten ezer plan horretaz. Eta irakurriko dizut, ingurumen sailak erantzun zigutena ikusteko, zenolako plangintza makala egin duzuen horretaz. Respuesta del Departamento de Medio Ambiente. Se nos trasladó verbalmente que el plan de aplicación correspondía a realizarlo a las diputaciones forales y que aún está en elaboración. Azaroan izan zen hau. Zuek aurkeztu zenuten urrian eta azaroan ingurumen sailak erantzun ziguten. Por lo que este departamento no dispone en estos momentos de información detallada respecto al eventual plan de aplicación del óxido cuproso mediante fumigación. Duen, nola egiten ari zarete, eta zer egiten ari zarete, hain ikerketa interesgarriak martxan jarrita, agertzeko bakarrik fumigazioekin prentzaurrean. Eskerrik asko, Becerra jauna, Tapia Andrea.